Bestia, gure koarrilako laun bat Patxi Mendiguren jundo Donostia eta guen moda berria jarri du Donostin. Autobusaren parada bakoitzean paradan izena esateko da. Sartu autobusean gizona lasai eta aita Zumalakarregi! Eta tipo bat, jukun, jo? Eluiarra nahiak! Eta bi tipo, plum, jo? Catalina de Erauso! Eta emakume bat, jo? Plum, jo? Aita Larramendi! Eta paiz bat, jo? Plum, ni Patxi Mendiguren, nahiz pesten ez ni hemendik!